Declaramos que, afortunadamente, Europa es plurilingüe. Las lenguas son un bien cultural y eso aporta diversidad y riqueza a los pueblos europeos. Las lenguas que son un instrumento esencial en tocar el desenvolupament y la identidad del mundo. Que volem reclamar el dret de les llengües minoritzades a ser respectades, el dret a utilitzar la nostra llengua en tots els àmbits de la societat. Mewn unrhyw agwedd ar fywyd, yr hawl i gael gwarchodaeth a chymorth wrth normaleiddio iaith yn arbennig yn maes addysg. Yr ydym yn ymrwymo. Kentalcher da laborat evit m'avait fait resde dar Jesu, gwirvout, hag evit sevel da ran trejoù etre an nol Jesu. Bihan, dremazeo gant an unvaniez eteim da vraz. Skoaz evim braz. Txikiak handi adierazpena. Behan sinatzen dugunok, ordezkatzen dugun erakunderen izenean, honako hau adierazi nahi dugu. Europa eleanitza dela, zorionez. Hizkuntzak altzor kulturalak direla, eta horrek aniztasuna eta beraztasuna ematen diela Europako herrialdei. Hizkuntzak herrien eta pertsonen identitaterako eta garapenerako funtsezko tresnak direla. Aldarrikatu nahi dugu, hizkuntza gutxituak ere, errespetatuak eta kontuan hartuak izateko eskubidea. Gure hizkuntzan bizi ahal izateko eskubidea, gizarteko edo zein esparrutan. Gure hizkuntzak normalizatzeko behar adina laguntza eta babesa izateko eskubidea, batez ere hezkuntza arloan. Konpromiso hartu nahi dugu, hizkuntzen normalizazioan lanean jarraitzeko eta gure arteko zubiak eraikitzeko. Txikion batasunak handi egiten gaituelako. Nafarroa Oinez, 2009. Arbizun.